Nik uste jendeak disfrutatu dula, golak eta aukerak egon diela, eta giro aparta egon da, afizioa oso ondo egon da, bi taldeen aldetik, eta espero dugu afizioak partidaz disfrutatu izanak. Nik uste ondo hasi gehala, aurreneko ez dakit, 10-15 minututan ondo egon gehala, markagailuan aurre hartu dugu laizter, eta deskansora 0-2 iritsi geha, baina nik uste joko aldetik pixkat jetxi gehala, Reala batez bigarren zatien alde hortatik nagusi izan dela eta mina indigula, eta gero bigarren zatian emaitzak esin dugu. Nik uste espektakulo polita emate dugula, benetako apustuita merezi dula, jendean erantzuna ikusten dalako, eta espero dugu hemendik aurrera gerozta partidu gehiago estadioetan jokatzea.